Erreportaje sail hau Kalifornian hasiko dugu. Kalifornia errepublika bat da, eta 411.060 kilometro kuadroko azalera du. Ameriketako estatu batuetako mendebaldeko kostaldean kokatzen da. Kostaldeak 1.300 kilometroko luzera eta 400 kilometrotako zabalera du. Estatu batuetan bezala, Kalifornian ere moneta dolarra da, eta hauxe munduko bigarren boteretsuena da euroaren gibeletik. Euskal Herriarekin 9 orduko aldea dago, eta Pacific Time deritzon ordua ezartzen da. Kaliforniako hiriburua Sacramento da, baina agian ez da hiririk ezagunena. Arrazoi batengatik edo bertzarengatik San Francisco, Los Angeles edota San Diego ezagunagoak ditugu. Estatu batuetan urrea aurkitu zutenean, mundu osoko emigrantek bertara joana izan zuten aberastasun bila. Emigrante gehienak Europa edo Hego Ameriketatik iritsi ziren itsasontzian. Orduan ere euskaldunek bere herria utzi eta paraje hauetara alde egin zuten. Betiko leloa izan da. Beharrak eragindako bidai neketsu eta triste egin behar izan zutela. Herrian irabazbiderik ez, dirurik ez, aunitz aurride etxean. Aunitz izan daitezke arrazoiak, baina azken finean emaitza bera da, emigrazioa. Los Angeles eta San Franciscora iritsi ziren lehen euskaldunek komunitate polita osatu zuten. Euskal giroak bere pisua lortu zuen, eta horren ondorioa izan zen lehen euskal kazeta sortzea 1887 urtean, Eskualdun Gazeta. Euskaldunek tradizio errotua izan dute Kalifornian, eta euskal ostatuek historia aberatsa izan dute. Klubei dagokienez, Lapuenteko euskaldunek Lapuente Handball Club sortu zuten 1940an, eta Thor Souther California Bass Club 1946an. Los Angeles iparraldean Bakersfield eta Kerr konterriak ere euskal jatorriko biztanle kopuru garrantzitsua biltzen du. Jakina da zensu amerikarrak hiritarren jatorri etnikoa jasotzen duela. Baina 1980 urte arte, erroldak ez zituen euskaldunak berezko kategoria moduan bereizten, eta espainol edo frantses gisa agertzen ziren. Bakersfieldeko lehen euskal hotela 1883 urtekoa da, baina hala ere, kluba etzen 1954 urte arte sortu. 1948 urtean klub zaharra eskuratu zen $2.000. 1948 eta 1974 urte artean, klubak $18.000 etekinak lortu zituen, eta diru horrekin beste egoitza berria eskuratzea pentsatu zuten. Jean Erresarret zen orduko presidentea, eta diruzaina Frances Ansola bere. Klubak zituen $18.000 horietatik, 15.000 lurra erosteko erabili ziren, eta beste 3.000 zurak, pinturak eta bertze erosteko. Kent County Bass Club egungo egoitza 1974 urtean erosi zen. Sortzaileak Juan Ansola bere, Raymond Castantxoa, Felix Etxeberri, Inocencio Jaurena eta Gianfranco Maitia izan ziren. Lehenengo urte horietan aparkalekoa moldatu, aire girotua jarri, eraikinaren kanpoko aldea atondu eta honelako gauzak egin zituzten. Kerr Country Bass Cluba 2002an berritu zuten. 2006an 780 bazkide zituen. Hainbat ekitaldi antolatzen ditu Bakersfieldeko euskaletxeak. Dantza, euskarazko klaseak, pilota eta bertzelakoak, beraz ez du soilik jatetxe papera betetzen. 50. hamarkadan Jean eta Ross Erasarretek euskal talde bat bildu zuten dantzak erakusteko. Baina dantza ez ezik, musika eta kantuak ere tartean sartu nahi izan zituzten. Rossek Elizabeth bere alabaren laguntza jaso zuen, eta azken honek soinua jotzen zuen. 1970 urtean, klubak bere laguntza eskaini zuen, eta Pirine eraikin zaharreko okindegi erabili zuten dantzan aritzeko. 1979 urtean aurrei irakasten hasi ziren, eta horrelaxe iraundute gaur egun arte. Baina dantzaz gain klubak bestelako ekimenak ere bere bizkarrean hartzen ditu. Maiatzeko azken asteburuan Bakersfieldeko euskal besta ospatzen da. Ameriketako euskaldunek piknik izenaz ezagutzen dutena. 2007ko piknika maiatzaren 26 eta 27an ospatu da. 26an mus txapelketa jokatu dute. Pilota partidak izan dira, eta Luartz taldearen musikaren erritmoan dantzatu dute.
baina egun nagusia maiatzaren 27 igandea da. Goizeko 10etan Marcel Tilus Ipar Ameriketako euskalapezak meza eman du, eta segidan denak bazkaltzera joan dira. Euskal bestetako bazkarietan norberak bere bandeja hartu eta nahi duen tokian hartzen du. Berez, bazkaria 12 hasi da, baina berandu arte janaria hartzeko aukera ematen dute. Jendea ez da besteen zain egoten, eta gainera, etxetik ere jana eramaten dute. Bakersfieldeko bazkaria 2 tokitan banatuta dago. Batzuk erekin barruan jan duten bitartean, bestek kanpoko zuhaiztian jate erabaki dute. Eguraldi ederra, eta goizean goizetik termometroek gora egin dute. Ameriketako estatu batuetan, temperatura Fahrenheit gradutan neurtzen da, eta horrek arazoak sortzen ditu, ez baitira Euskal Herriko neurri bera. Bazkariko txartela helduentzat $16 eta aurrentzat 10 salgai daude. Eta bildotxerrea, haragia saltxan, babarrunak, letxuga, gasna eta ogia sartzen dira. Barruko aretoan topatu ditugu aurpegi ezagun batzuk.